Orain eskauek dute egunkaria. Mutiloiek pilota dute. Txuletaiek itxura ederra dute. Neskak egunkaria du. Neskek egunkariak dituzte. Mutilak pilota du. Mutilek pilota dute. Inork badu baratxuririk? Nik ez. Nik ere ez. Ez du inork? Agur eta ongi ibili. Ikusi arte. Wow! Kroketak! Ez. Hotzak daude. Bosta xola. Ez zu begira. Bosta xola. Baduzu pospolurik? Ez, txiskeroa. Berdin da. Mozart ala Vivaldi. Ba, berdin da. Zuek zer? Nik kafe hotxa. Nik kafezinea. Ez negutxi ala asko. Berdin da. Barkatu. Ez du importa. Kilo bat sagar. Kilo bat pasatxo dago. Ongi da, ez du importa. Bai, barkatu. Ez du importa. Bilboko ura. Iturriko ez da? Txampaina, txampaina. Taberna honetan ez duzu txampainik ala? Bi. Tribunakoak. Eta puruak? Non dituzu puruak? Zaude lasai. Hemen ditut. Eta surik, baduzu surik? Ez. Hemen ez. Ara?
Haiek badute, Nortzu? Horiek? ez, neska haiek. Kaixo, neskak. Oso begi politak dituzte, ezta? Bai. Nola duzu izena? Maripi eta Asun. Aha. Bonboiak eta pastak dituzue. Aulki hau libre dago? Bai, hartu. Goxoki bat? Bai, baina bonboirik ez, pasta bat. Nik ere bai. Pastak eta txampaina? Onak daude? Ederrak ez da? Ez daude gaizki, baina... Hauek almendrak dituzte barruan. Primerakoak. Busti. Almendrak utzi dute. Guk hemen Bilbon baditugu pasta honak. Macarrones de Santiaguito. Bai, Bizkaian gauza asko dituzue. Bakioko txakolina. Berrizko txuletak eta futbolaren katedrala. Ez azerretu neska. Partidua. Ordua da. Ordua, oraindik ez. 20 minutu falta dira. Bai, baina lekua... Guk tribunakoak ditugu. Begira. Non daude? Zuk dituzu. Karteran, ez da? Ez? Hemen ez daude? Lastima, baina berandu da. Agur? Agur. Tribunakoak! Programa hasi eta programa amaitu. Berandu da. Ordua da. Beraz, Bilar arte. Agur eta ongi ibili. Ikusi arte. Wow! Kroketak!
Ez. Hotzak daude. Bosta xola. Ez zu begira. Bosta xola. Baduzu pospolurik? Ez, txiskeroa. Berdin da. Mozart ala Vivaldi. Ba, berdin da. Zuek zer? Nik kafe hotxa. Nik kafezinea. Ez negutxi ala asko. Berdin da. Barkatu. Ez du importa. Kilo bat sagar. Kilo bat pasatxo dago. Ongi da, ez du importa. Bai, barkatu. Ez du importa. Aha. Bomboiak eta pastak dituzue. Aulki hau libre dago? Bai, hartu. Goxoki bat? Bai, baina bomboirik ez. Pasta bat. Nik ere bai. Pastak eta txampaina? Onak daude? Ederrak ez da? Ez daude gaizki, baina... Hauek almendrak dituzte barruan. Primerakoak. Busti. Almendrak utzi dute. Guk hemen Bilbon baditugu pasta honak. Macarrones de Santiaguito. Bai, Bizkaian gauza asko dituzue. Bakioko txakolina. Berrizko txuletak eta futbolaren katedrala. Ez azerretu neska. Partidua. Ordua da. Ordua. Haupa, mutila, haupa! Bilboko ura! Bilboko ura. Iturriko ez da? Txampaina! Taberna honetan ez duzu txampainik ala? Bi tribunakoak. Eta puruak? Non dituzu puruak? Zaude lasai. Hemen ditut. Eta surik, baduzu surik? Ez. Hemen ez. Ara? Haiek badute? Nortzu. Horiek? Ez. Neska haiek. Kaixo neskak.
Oso begi politak dituzte, ezta? Bai. Nola duzu ezena? Maripi eta Asun. Orain eskauek dute egunkaria. Mutiloiek pilota dute. Txuletaiek itxura ederra dute. Neskak egunkaria du. Neskek egunkariak dituzte. Mutilak pilota du. Mutilek pilota dute. Inor badu baratxuririk? Nik ez. Nik ere ez. Ez du inork?